Nor da garai honetan? Ireki, mesedez. Ea ba. Zuretzat da, Amane. Niretzat? Pakete bat. Ai, egia! Askar iritsi da? Zer da, ba? Orain ikusiko duzu. Tatxan! Zer da hori, Amane? Makina honek barazkiak mozten ditu. Eta zertarako behar dugu makina hori? Makina hau berezia da, Sandra. Berezia? Bai? Gauza asko egiten ditu? Zein? Makina honek kuiatxo batekin espagetiak egiten ditu. Nola? Begira. Amane. Magikoa da, baietz. Ia zertarako nahi dituzu kuiatxo espagetiak? Beste makina bat trastelekoan. Ez esan hori. Beti berdin, erosita segituan aspertu. Gezurra. Amane, non dago patatak zuritzeko makina? Trastelekuan. Eta krepak egiteko plantxa? Ez dakitz. Amane? Trastelekuan. Eta non dago... Sandra, utzi bakean. Espagetiak egingo dit.